Kaixo eta izan ongi etorriak gure kanalera. Oraingo honetan, 2024ko uztailean unibertsitateko hautaprobetan agertutako ariketa bat ebatziko dugu. Eta ariketak esaten digunez, zuzen badaukagu eta plano badaukagu, eta eskatzen digute A parametroaren balioa R zuzena eta plano pi planoa paraleloak izateko. Planoa A maiuskularen menpe dagolarik. Bigarren atalean A 21 denean plano eta zuzenaren arteko ebakipuntua, intersekzioa, kalkulatzeko eskatzen digute. Eta azken atalean, A bat denean, A maiuskula bat denean, bere puntu simetriko bat kalkulatzeko eskatzen digute, pi planoarekiko. Bere puntu simetriko bat ez, jatorriaren puntu simetrikoa. 0,00 puntuaren puntu simetrikoa planoarekiko. Orduan lehenengo idatziko genuke zuzena eta eraldaketa bat egingo dugu eta zuzena era orokorrean edo inplizitoan dago idatzita guk parametrikora pasako dugu, ekuazio parametriko moduan idatziko genuke. Horretarako sistema bat ebazten dugu, I desagertzen da eta Z-ari lambda deitzen diogu. Lambda hori erabiliko dugu isa, I eta Z lambdaren funtziopean idazteko. Eta hori izango litzateke R zuzenaren ekuazio parametrikoa. Gero, hortik oso erresa da vektore zuzentzailea edo norabide vektorea ateratzea 3 bat, kasu honetan, eta puntu bat, zuzen horren puntu bat, -1, -2, 0 puntua. Planoa berdina izango da, eta hortik aterako genuke planoaren vektore normala, perpendikularra dena, kasu honetan A maiuskularen funtziopean, 2 - 3 A. Eta horrekin paraleloak izateko zuzena eta planoa, ze baldintza bete beharko litzateken ikusiko genuke. Lehenengo, marrazki honetan ikusten den bezala, zuzena eta planoa paraleloa izateko baldintza da norabide vektorea zuzenarena eta planoaren vektore normala perpendikularrak izatea, elkartzutak izatea. Orduan, beste hitzetan, bere produktu eskalarra, bere biderkadura eskalarra 0 izatea, nuloa izatea. Eta hori da finkatuko dugun baldintza. Orduan, horren arabera, U vektorea hartuko genuke, 3 bat, eta biderkatuko genuke vektore normalarekin, planoaren vektore normala 2 - 3 A izanik. 0rekin berdinduko dugu biderkadura eskalarra hau, eta A-ren balioa aterako genuke, hori 15 izango litzatekelarik. Beraz, A maiuskula 15 denean, zuzena eta planoa, R zuzena eta pi planoa, paraleloak izango dira. Bigarren atalean, A maiuskula finkatu egiten digute, 21 balioa ematen diote, ari. Beraz, planoa ere aldatuko da, noski. Plano hau izango genuke, 2 isaken 3i, gehi 21 Z berdin 10. Zuzena berdina izango litzateke, idatzi dugu era parametrikoan, eta zuzenaren puntu generikoa ordezkatuko genuke planoan, ebaki puntua kalkulatzeko. Ebaki puntu bat edukiko genuke, zuzen hau ez delako paraleloa plano honekiko, planoa ezberdina da, aldatu da. Orduan, lambdaren balioa lortuko genuke, lambda berdin bat, eta horrekin Q ebaki puntua, planoa eta zuzenaren artekoa,
kalkulatuko genuke. Ebaki puntu hori 2, 5, 1 izango delarik. Hori izango litzateke erantzuna bigarren atal honetan. Gero ikusiko dugu iruden nola gelditzen den konfigurazioa hauen planoa eta zuzenaren artean kaso ezberdin, 3 kaso ezberdin hauetan. Beraz, C atalean, C atala egingo genuke orain A maiuskula 1 bezala finkatuta dago. Eta orduan beste plano ezberdin bat lortuko genuke, ez? Planoa bi xaken 3 gehi Z berdin 10 gelditzen da. Eta S zuzena aterako genuke perpendikularra izateko planoarekiko, ez? Hori da lehenengo pausua puntu simetriko bat lortzeko. Beraz, puntu simetriko bat da islada bezala, ez? Plano ispilu bat izango balitz, 000 puntua isladatuko litzateke planoan eta beste horren 000 puntuaren puntu simetrikoa lortuko genuke. Horretarako, beharko genuke zuzen bat perpendikularra dena planoarekiko, eta zuzen horren eta planoaren arteko, hemen irudiran ikusten den bezala, M puntua, ebaki puntua, aterako genuke. M puntuaren bidez, kalkulatuko genituzke O', edo beraz 000 puntuaren puntu simetrikoaren koordenatuak. Hor ikusten da, ez, zergatik S zuzena isa zati bi, erabiltzen ari gara planoaren vektore normala, 2, -3 eta 1. Orduan horrekin zatitzen dugu isa, eta puntua 000, beraz isaken 0 zati bi, iken 0 zati -3, eta zetaken 0 zati 1. Beraz orain, M puntuan kalkulatuko genuke, zuzen guk sortu dugun S zuzen horren, eta planoaren arteko ebaki puntua. Horretarako, ordezkatuko genuke zuzenaren koordenatuak planoan, ez? Zuzen hori era parametrikoan idatzita, noski, 2 mu, lambda ez dugu erabiliko, beste zuzen bat delako. 2 mu, -3 mu eta mu, ez? Planoaren isa, i eta z aldagaietan. Hor, faltako litzateke hemen agian S idaztea era parametrikoan, ez? Baina era jarraian idatzi dugu, eta hor ikusten da isa izango litzatekeela zuzenean 2 mu, eta i -3 mu, eta z mu. Orduan, muren balioa kalkulatuko dugu, eta hori erabiliz M puntua aterako genuke. M puntua, ebaki puntua, gure zuzena eta planoaren artean. Mu 5 zazpiren balioa lortzen dugu, eta M beraz 10 zazpiren, -15 zazpiren eta 5 zazpiren izango litzateke. Ebaki puntu horren koordenatuak izango lirateke. Eta hori erabilita, O' kalkulatuko genuke, oso erresa kasu honetan, O 0,000 puntua, O puntua, jatorria da. Beraz, zerotik emera dauzkagun diferentzia berdina, gehitu behar diogu, beste behin, eta O', 20 zazpiren, -30 zazpiren eta 10 zazpiren izango genuke. Eta horrela lortu dugu, O' edo jatorriaren puntu simetrikoa planoarekiko, kasu honetan. Eta hori da, pixka bat, bider bi eginda kasu honetan,
0.000.ren simetrikoa kalkulatzen ari garelako. Eta orain ikusiko dugu nola geldituko liratekeen plano eta zuzen hauek 3 dimentsiotan, espazioan, programa ezberdinak erabilita, GeoGebra edo Desmos 3D, ez? Kasu honetan GeoGebra 3D erabili dugu. Eta hemen ikusten da lehenengo atalean nola planoa eta zuzena paraleloak diren, guk finkatuko dugun baldintzari jarraituz. Hau da B ataleko planoa eta B ataleko zuzena, ez? Eta ebaki puntua hor dago berdez, margotuta. Eta azkenik C atalean, nola geldituko litzateken O puntua eta O puntuaren simetrikoa planoarekiko. Bideo hauek gustatzen bazaizkizue, emaiozue gustatzen zait botoiari eta harpidetu zaitezte kanal honetara gustoko baduzue. Mila esker.